Ondan hori hasiera emango deutzagu hile honetako musika eskola batzordeari. Lehenengo puntuan aurreko bileraren aktaren onestea daukagu, ez dugu SB jaso, ez dakite zer dagoan jasotzerik orain, bestera onartutzat emango genduke momentu honetan. Bale, onartuta geratzen da, hau batez akta. Hurrengo puntua musika eskolan 2021 baterako ordainsari igoera proposamenaren onarpena. Bueno, udaletxean egindan moduan, musika eskolara be badakargu puntu hau eta izango litzateke musika eskolako langileri be 0,9 aplikatzea euren soldatan. Beraz, bozkatzeko gaia izango litzateke, bozkatzera pasatuko ginateke. Bale. Aldeko bozkak, aho batez, onartzen da. Hurrengo puntua, zuzendariaren bajan, Anako Artango Razinez behin-behineko zuzendari izendatu izanaren barri emotea. Bueno, komentatu dutzu denez, Josean bajan eukiko dugu zati baten, ametik aprobetsatu gurako nuke, entzuten badago, ikusten badago, gure agurra adierazteko, eta laster, alik eta azkarren ondo jartzea, eta gugaz bueltan eukigura dugula. Eta Anako Artangori, hemen daukagu, ondo etorria emon, zer eginkizun barri honetan, ibilbide ederra egindagiela, eta bueno, espero dugula, Joseanen honez, bere egoera hemen, epe laburrerako izan daitela, eta laster Josean gugaz eukitzea. Beraz, bueno, hurrengo puntura joango ginateke. Getzoko udalari igotzea kontu orokorrean sartzerako Andres Isasi musika eskola 2020ko urteroko kontua. Bueno, kontu orokorra ikusten dozuenez, musika eskolaren eginkizunaren isla da. Horrekiko ikusiko dozuez, gauza batzuk aldatu egin direla, eta batez bere izan dira amortizazio kontu eta instrumentuen inbertsioa. Beraz, gure proposamena da, hau udaletxera bideratzea, beraz, bozkatu egin barko genduke. Beraz, alde, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, abstentzioak EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta Alderdi Popularra. Beraz, udaletxera bialtzen dugu txostena. Hurrengo puntua izango litzateke, zuzendaritzaren 3 hileko txostenaren bete beharrak, ordaintzeko legezko epearen bateratzeazpenari buruz, apirila 2020 eta urtarrila 2021 bateko 3 hilabeteak. Hor ikusten dozuenez, esan genke ordainketak badanak epean egin direla, kasu batzuk jakin batzuk izan ezik, batez bere oporraldi sasoian gertatzen zirelako. Baina, alan dabe, dana dago epean sartuta, beraz, aurrera goaz, gure hornitzaileen fakturak eta ordaintzen. Beraz, ez dakit galderari daukasunan inguruan, bestera hurrengo puntura joango ginateke. Ez badago galderarik, musika eskolaren jarduerak 2020ko apirilean, maiatzan eta ekainera puntura joango ginateke. Deialdiagaz batera joan jatzue, sasoi honetan eukiko dugu zen programak musika eskolan. Beraz, hor daukazu programazio guztia, parte hartzera gonbidatu egiten zaituegu, eta ikusten dozuenez, gehienak izango direla, batzuk izango dira ikasleen emonaldiak, ikaslek egin dabezan gauzak piano ekitaldiak, beste batzuk rezitalak izango dira, eta horretan eukiko dugu musikalia bandak sorotan belegaz egingo dauan emonaldia. Beraz, ikusi gura baduzue, gure musika eskolako bandak sorotan belegaz egiten dauen proiektua horregongo da, eta euskara arloagaz lantzen den biba kantua iparra galdu gabe jardunaldien barruan.
Eta gero ikaslek be, beste emonaldi batzuk emongo dabez, piano, trikitrisa, txistu, flauta, konboak eta koroak, eta horrek guztiak gure ikaslek egindako emonaldiak izango dira, kurso amaieran. Beraz, hor ikusiko dugu emoitza eta zelan apurkan be, gure ikasleak trebesi bereziak eta barriak hartzen da bezan, ikusiko dugu zor, eta disfrutatzera gonbidatzen zaituet. Gero, urrengo puntoa, galde eta beste gai batzuk izango litzateke, idatziz ez dugu ezebe jaso, ez dakite ezer galdetzerik daukazuen. Ibon, mesedez? Bai, nik eskaera bat. Andres Isasi musika eskolan aretan dagoen kartela zaharkituta dago oso. Otsaileko kontzertuak iragartzen dira bintxe, oraindik eta maiatzen gaudela, orduan pixkat horrekin arreta zibiltzeko eta hori kentzeko eta jarri berria edo zakit. Bale, eskerrik asko abisuagaitik, Ibon. Eta besterik ez badago, amaitutzat emongo genduke gaurko sesioa. Listo, amaituta, eskerrik asko. La pregunta es simplemente si se ha vacunado a todo el profesorado de la escuela. Entendemos que como es profesorado reglada, sí, pero queríamos confirmar que si se han vacunado. No están vacunados, ¿no? No han entrado, es dira, sartu. No han entrado todavía, entonces se han vacunado. Musika eskolakoak ez. Claro, danon moduan. Sí, lo preguntamos porque algunos profesorados de la reglada se han vacunado, entonces queríamos saber si ya se habían incluido. Gracias.